Ernamuina da energiaren puntuaren barruan dagoen lantalde bat, non energia komunitate ezberdinek parte hartzen duten, eta bertan saiatzen geana da aurkitzen beraiek dituzten arazoei soluzioa elkarrekin. Azkenean arazo berdinak edo antzekoak ematen dialako energia komunitate guztietan. Ernamunian parte hartzen dute 8 energia komunitateek, Debagoien eskualdeko 4 eta Debagoien eskualdetik kanpoko beste 4. Eta horietaz gain, Debagoiena 2030, Mondragoiko Unibertsitatea eta Goierner parte hartzen dugu lantalde honetan. Azkenengo urteetan energia komunitateen hazkuntza ikusgarria izen da, eta baita hauen hazkuntzan laguntzeko sortu dien ekosistemak. Hemen Debagoiena baiaran Ernamuina dauko horrelekuko, eta Mondragon Unibertsitateak ikertu da azkenengo 3 urteetan eman dien urratsak horrelako ekosistema bat sortzeko. Azkenien, hainbat autorek literaturez da dien bezala, horrelako proiektuei aurreitzeko hobe da kolektiboki erabakiak hartzea individualki baino. Gure komunitatea hasi zen lanean 2023ko azaroan, gutxi gora bera 24 urrian konstituzioko bilera gauen, 22 bazkide elkartu gitzen bertan, eta erabaki dugu aurrera egitea, besteak beste hainbat helburukin, gure gehienak energia inguruen arituko dienak, energia autokontsumoko fotovoltaiko izango da inbertsio eta abian jarri, edo bestelako proiektu batzuk pentsau, birgaitziakin edo bestelako gaiekin zerikusia daukena. Lehen Zibaiako Ekiola uztailean jarri zen martxan, orduan hasi zen sortutako energia sarera bideratzen. Eta gaur egun ondiokan sozializazioakin jarraitzen dugu, gutxi gora bera sortzen duen energian 3,75 esleituta dugu, baina ondikan faltako beste 1,25 kokatzea. Lehen Zibaiako Ekiolan energia eredua pixkat berezixa da, ez da apur bat beste energia komunitateen antzekua, autokonsumoa dela ez. Guk momentu honetan mitzen duguena da energia sortu eta sarera bideratu, eta gero energia hori finkatutako presio batekin fakturara bideratzen dugu ez. Baina oin aldiz aukeria mugatu autokontsumo eredu horretara pasatzeko eta hortan galtzen lanien. Itzar kooperatibatik nator, Itsasondon sortu zen 2022an eta oraintxe 2024an gure bigarren proiektu fotovoltaikoa bukatu berri dugu. 70 bat bazkidea eta naiz eta Itsasondon sortu gure asmoa beti izan da Goierrira zabaltzea eta Goierri mailako kooperatiba bat izatea. Eta oraintxe lanketa hortan gabiltza. Gure kasuan egitea esan gehiena emunda etorri jaku, ez? Baina nik uste dut energia komunitate bat zerotik sortzia ez dela bat erresa, ez? Azkenien sozialia sortu behar da, tiratu lagapenak, eredu ekonomikoa, horrek zertasun hori xedako, ez? Eta nire ustez, energia komunitateek hori partekatzeko, euren zalantzak, aurrerapenak partekatzeko elkargune aberasgarri bat dela Ernamuina. Guzti honetan, Ernamuinak lagundu duzkuna da, hasiera batetik babesa ematen, hasierako bultzada hori animatzen talde eragile izan garen hori pausuak emateko, eta prozesu horretan garrantzitsua izan da, bai eskaini duzkuelako formakuntzak, bai eskaini duzkuelako bestelako foro batzuk nahi duen eztabaidatu eta partekatu beste herri batzutako esperientzia batzukin, asko ikasi duguna. Eta gero bada foro bat bebai Ernamuina, non gure preokupazio eta interesa bebai ekarri alditzugunak, eta danon artean soluzio bide bat bilatu. Ernamuinako lehen bilera guretzat shock bat izan zen, konturatzea guk genitun kezka eta zalantza berdinak zituen beste jende bat aurkitzean. Lehenengo bilera shoka izan zen, da bigarren bileran konturatu ginen eraginkortasunaz. Hau da, gaunden kooperatiba edo desberdinak mahai baten bueltan eta kezka horiek mahai gaineratzen genituenean
nolabait hoiei eusteko borondatea bat zegoela eta gaina eraginkortasuna. Eta guretzat hori izan zen, egia esan salbazio bat. Eta horregatik ausartu ginen Goierrira salto ematea. Hau da, konturatu ginenako gu naiz eta herri txiki batekoak izan, Goierrira salto egin genezakela beste herriak ere laguntzeko ez geundelako bakarrik.